Arratsaldeon, ez naiz Miguel Zuaza, sentitzen dut. Guillermo Zaznabar naiz, museoko konserbatzailea. Miguel, orain ikusi duzuek Gasteizera joan bertzun, han museoaren bazterretxearen kosmogonia aurkezten da eta bertan egon bertzuela alde egin du. Beraz, Miguelen partez barkamenak, eta saiatuko naiz, eta bera hala eskatuz, maila hau moderatzen. Gaurko edo oraingo mainguru hau, titulua esaten du artearen historiografia eta parentesi artean euskal, ja modu ez dakit apal edo lotxati batean, lotxati modu zentzu honean timido esaten den bezala agertzen du. Hor agertzen da hitz nahiko handia, historiografia esaten duena. Historia gizadien edo gizatalde baten iraganaldiko gertaera gogo-angarrien ezagutza edo kontakizuna, horrela kontaturiko gertaerak, hori da bere definizioa. Eta baita, badago bigarrengo azepzioa, gizadiaren iraganaldiko gertaerak aztertzen dituen jakintza. Mailan, bi historialari ditugu, eta arteetako lizentziatua. Hirurak bat dira euskal eszenatokiaren, nik esango nuke, aktore protagonistak. Eta beraz, historiarekin eta historiagrafiarekin, grafia, hots edo hitz adierazten duen ikurra edo ikur multzoa, hau da, gertakizun hoien ikurra, gertakizun hoien idazkera azaltzen dutenen aktoreak ditugu mahai honetan. Beraz, eskerrak, hiruroi, eskerrak Miren, Aimar eta Ismaeleri tortzeagatik, agerraldi honengatik. Aurkeztuko dut beraien ekarpenak, beraien kurrikulumna, 5 minututan, ondoren emango diet hitza bakoitzari, Miren hasiko da, ondoren Aimar eta Ismael hirugarren momentuan, 10 minutu, 15 minutu egingo dute hitz, partekatuko dute zein dan beraien aktibitatea, beraien jarduera, eta gero ondoren, horren ondoren botako diet galdera bat eztabaidatzeko edo gauzak zalantzarik edo eztabaida irekitzeko, eta ondoren gerturatu zareten guztiok ere galderak bota alditzakezue. Miren Jaio, Zaragozako Unibertsitatik artearen historia lizentziatua da, museoaren ikasketen masterra Londresen atera zuen, City Universityn eta Euskal Herriko Unibertsitateko doktorea da. Hainbat artikulu eta katalogoetan idatzi du, hain zuzen, Artelukoko zehar aldizkari mitiko horretan, esango nuke, eta komisario ere bezala egiten du lan. Nire ustez, bere ekarpen aipagarrienetakoa da bulegoa zenbaki barik osatu zuen lan taldea eta lekua 2010ean, hau Beatriz Kabia, Leire Bergara, Isabel de Nabarekin batera antolatu zuen, eta orduz geroztik bada leku eszenatoki garrantzitsua, referente handikoa Bilbon. Bulegoa zenbaki barik praktika eta teoria gurutatzeko bulegoa da, eta ekoiztea, eztabaidatzea, ideiak, trukatzea eta proiektu artistikoak gauzatzea ditu ardatz.
Ondoren, Aimar bere ondoan, Aimar Arriola, komisarioa, editoria eta ikertzailea da, arte ederretan lizentziatua, Barcelonako MACBA programa de estudios independientesen graduatua da, eta Londreseko Goldsmithen kultura bisualen sailetik doktorea da ere. Musaken egin du lan, MACBAn, Londreseko showroomen antolatu ditu erakusketak, eta Zentroamerikako 10. Bienalean komisario bezala egin zuen lan Kostarrikan, Guggenheinen ere tekniko kuradore bezala, 2000 eta 2000an eta 2023an arte alondigako ikertzaile elkartua izan zen, eremuak komisioko teknikoan egin zuen lan ere, eta orain esan dit Madrileko Mataderoko zentruan dagoela lanean ere. Azkenik, nire ondoan, Ismael Manterola, arte ederretako fakultatearen dekanoa da, Valentziako Unibertsitatik artearen historialaria da, eta doktorea Euskal Herriko Unibertsitateatik. Bere tesia Hermes eta Euskal Margolarian eta bere denbora du izenburua, berak bai hor egin zuela historiareko begirada sakona. 2006an gure artearen epaimaiaren presidentea izan zen, eta komisario bezala, eta kurso honetik badauka izenburua gertutasun bat, nik joan delantzinatik uste datorrela guztia, Bilbea eta Ari Eskeak Euskal Arteko bi bilduma elkarrekin solasean, hau 2014an Gasteizeko Arte Ederren Museoan aurkeztua. Ondoren, 2022an desegindako oroitzapen aurrean memoria eta gerra zibila erakusketa ere antolatu zuen. Hauek dira, beraien kurrikulum benetan aberatsak, nik esango nuke indartsuak, nabari da historiaren aurrean eta historiaren barruan lan egiten duzutela, beraz, gustatuko litzaiguke zuei entzutea, eskatuko dizuet ere, mesedez, denborari lotzea, zaitezte gehiegi luzatu, eta horrela gero eztabaidarako denbora gehiago izango delako. Beraz, eskerrik asko, benetan asko pozten gaitu hemen zuek izatea present, eta pres gaude Miren zure ekarpenen entzuteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Guillermo, eta arratsaldeon guztioi. Eta, lehenengo gauza eskerrak emotie museuri, eta batez be Miguel Zugazari gonbidapena batik. Eta, gonbidapen hau jaso gendunean Euskal Arte historiografien inguruan aritzeko, nik gogotsu hartu nutzen, batez be, gaiagatik, eta baita be maikidengatik, ez da azken batean aspaldiko laguna garalako hiruroketa. Eta, zeharka hasiko nahi, aitorpen bategaz, orain dela 25 urte nire hurbileko bateri zientzia ekonomikoa zer dela eta ikasi zauen galdetu utzoenean, bere galdera hurrengoa izan zen. Zenbakizek seguridade emoten doztie. Harritu egin nauen erantzunek, nire hurbileko hori ondo deskribatzen zauinak. 25 urte geroago nire bururi galdera bardine eitzen zatenien, hau da, zer dela eta ikasi zenduen artearen historiaren espezialitzatea, ona hemen nire erantzuna. Historiak seguridadea emoten dozt, kontsolamendua. Lasaitu egiten hau. Ulertzeko erraza da erantzun hori edo argudio hori, ze azken baten historiak kontakizun koherente eta borobilaren forma dauka, ezta?
eta, bueno, zer nahi dugu guk hori baino, ezta? Fakultatetik atera nintzenean 81 garren urtien denboragaz zera ikasi neban, ezta? Naiz eta historiak edo material egonkor bategaz lan egin, hau da, iragana, osatzen dauen kontakizuna oso anitza da dugu, ikuspuntu ezberdinetatik egindakoa, hau da, nik usten hauen baino askoz be irekiagoa dela, baina batez ere ikuntzan dagoela, ezta? Jarraian, beti, ezta? Bueno, hori izan zen karrera amaituta gero, baina azken aldian barretz batzutan ez nago seguru historiak kontsolamendua emoten doztenik, zorua ez egonkorra da eta gauzak arinegi doaz, ezta? Ez dut nire burue, bastakit amendako, ezta? Boezio bere filosofiaren kontsolamendua idatzi zauen egoera berberean aurkitzen, hau da, egoera desesperatuan, kartzelan, eriot zigorraren zain, baina landabe sensazioa arraro badaukat, edo igartzen dut, ezta? Zeo zetako balio dau historizek, zetako, eta kapaza da gaur egungo baldintzetan memoria amankomun bat sortzeko. Hemen datoz errezkatean edo, historiagile baten berbak, Mark Blochenak. Analen eskolako historiagileak, Boeziok bere azken lana idatzi zauen antzeko egoeran idatzi zauen urrengoa. Historiagilearen ezaugarririk nabarmenena, bizirik dagoena antzemateko gaitasuna da. Historiak bedaz, badauka betea behar dat, urgentea dana. Orainari, baina batez be, bizitzari estuki lotuta dagoena. Eta izaldi honen esperazioagaz edo, bueltan nator gure gaira, hau da, Euskal Artearen historiografiak. Dagoeneko edo eraikita dagozenak, idatzi gabekoak, desegin behar direnak, berraiki behar diren guzti horiek, eta bueno, hemen gauden 3 edo 4 esango den duke, modu batera edo bastera horiek edo, historiografia horiek edo eraikitzen lagundu dugu, ezta? Bueno, 20. mendeko Euskal Arte garaikidearen historiografia nahiko errotuta dauen ideia bat berreskuratu gura dut, genealogia luze bat daukana, eta por bat mito fundazional moduan edo funtzionatu dauena, eta hori zera da, ezta? Euskal Arte komunitatearen izaera berezia, ezta? Ia salbuespenezkoa, ezta? Hau da, komunitate sendo eta indartsu bat, garala, oso lotuta, eta gainera emaitza artistiko aberatzak ematen dauena. Ezta? Hori izango litzatik egolako kontankizun ohikoena, ezta? Pertzepzio hori hain arrakastatsua izan da, azken batean ez bakarrik hemen, baizik eta Euskal Herriaz aparte kanpoan be niko zabalduta dagoela, ezta? Mito fundazional delako hori edo, bueno, zenbait eragile edo faktoretan oinarrituta dago, edo holan uste dut nik behintzat, bata izango litzateke 20. mendean zehar artisten taldeek edo jokatu dauen papera, ezta? 20. mendeen hasierako Euskal Artisten elkartetik hasita, 80. hamarkadako artelekuko tailerren edo artistetara helduta, ezta? Eta tartean, 60. hamarkadako gaur hemen orain taldea, gero 80. hamarkadako eskultoreak, eta bar, ezta? Horretaz aparte, beste faktore eragile bat topatzen dugu, eta hori ze izango leitzeke belaunaldi horien arteko artiste, bueno, ez bakarrik euren arteko harremana, baizik eta belaunaldien arteko harremana batzutan gatazkatsua edo sola zaldia. Baina gatazkatsua batzutan, esan dodan moduan, baina alan be dabe niko aberatza, ez da, izango dana. 3. olako elementu bat edo sartzearren aipatuko neuke eskulturaren edo zentraltasuna, ezta? Eta modu batera edo bestera, 3 guzti horien eta beste ideia batzuen konfluentzia sortzen da olako
20. Mendeko euskal artearen kontakizun historiografiko, genealogiko, koherente eta jarraitu bat. Hori izango litzateke emaitza, danogagoz ni neuk onartu inbar dut testo askotan edo mito fundazional hori betikotzen lagundu dodala, ezta? Eta landabe, badakit be, eraikuntza guztian bezala, oso errotuta dagoen mito fundazional honek berrirakurketa sakon bat behar dauela. Azteko, zerbait edo aipatzearren praktika egoteko eta egiteko era eta lan asko kanpoan uzten dauzelako, ezta? Eta beste bi aipugaz edo jarraituko dut. Bai, irakurri aurretik, eta astirik ez dugunez, zeni ez naiz horretan sartuko, hau da zer utzi dau euskal artearen historiografia kanpo eta zer barruan eta baizik eta egingo duguna zer izango da. Hemen goikaldean ikusten dozuen aipuaz edo laguntuta, gaur egunean edo kokatuko naiz, eta kontakizun horri edo 21. mendetik edo erantzuten edo ahaleginduko naiz bi adibideen bitartez. Bai, hori baino lehenago irakurriko dodaz oso inspiragarriak oraindik egiten jatazan bi esaldi hauek. Bata Gilles Delezena dugu eta berak zera dino. Baute dago gaur egungo airea baino gauza ederre eta laiagorik, nire gaia ere bada, nahi gabe horretaz elikatzen naiz eta. Eta beti, eta bestea Luzi Liparrena, beti inspirazio iturria niretzako, hau da, arte kritikare oia edo izan da, eta hause izango litzateke. Arteari dakidan guztia, artea egiten dutenei esker dakit. Eta, lehen aipatu deutzuet gaur egungo bi kasu edo 21. mendeko bi kasu edo aipatuko dodazala, gainetik, ezpadan, lehena goizigi da historiografian sartzeko, baiala da guzti aipatu ingo dut, eta bigarrena sartuta dago edo, naiz eta zeharka izan. Lehena hause dugu, Heretikaz taldea, lehen esan dodan moduan ez dago historiografian sartuta, eta ez dut olako, interesatzen jat batez be oso gazteak dira, beraz ez dago olako, oraindik ez daukagu olako denporarik, olako historiografian sartu alizateko, baina bai interesatzen jatalaz nola jatzo da ben edo mito fundazional hori eta nola erantzuten deutzuen edo mito fundazional horreri. Hemen daukazu euron definizioan, nik ez dute irakurriko. Nortzu dira Heretikaz, iaz sortutako artisten taldea dugu, pandemiaren bueltan garaikoak, oraindik eurotariko batzuk fakultatean dagoz masterreko lanak amaitzen, nik irakasle moduan ezagutu dodaz eurotariko batzuk, 9 parteide dira, bakotzak bere praktika individuala dauka, baina landabe talde praktika eurontzako zentrala dugu, eta uste dut nik hori nabarmentzeko kontua dela. Bataz beste 25 urtekoak dira, hau da, ni baino 31 urte gutxi hau daukie, eta esan da dugu, ni 20. mendekoa naizela, eta eurok 21. mendekoak. Eta beste definizio bat irakurriko dut hemen, Heretikazena, eurotariko batek, Nezikarok, 2 aste barru defendatuko dauen masterra amaierako lanean idatzitakoa. Eta holan, nire itzulpena da, baina gitxi gora bera horrela dino. Gauzak elkarrekin egitea gura duten 9 lagun maritsu eta euskaldunen edo erdi euskaldunen elkartasuna da Heretikaz. Gardenki honetan, pasaden urrian egindako performancearen bideoregistroen frameak dira, performancearen izenburua Una mala noche la tiene cualquiera da, 9 izandako bizipen batean oinarrituta dago, hain zuzen Oviedon diskoteka batean eurotariko batek jasondako eraso homofoboa, 10 pertsonaia daude eszenan, Heretikazen 9 partaide eta Bulto izeneko 10. pertsonaia.
Bultok gaur horretanko erasotzailea errepresentatzen dau, eta porlanezkoa da, izaera eskulturikoa dauka. Banoa bigarren adibidera, lehen esan dodan moduan historiografian zeharka espadan ja sartu dana, zer zan Larraskito, 13 urtez martxan egondako ekimena, 2008an sortutakoa, eta pandemiaren bueltan amaitu zana. Artistek kudeatutako espazioa zan, gure gaztetzen autogestioaren eredua jarraituz, hau da, taldean lan egin eta partekatu egiten zauen, eta diru laguntzarik ez zauen jasotzen, eta espazio fisiko bat okupatzen zauen Errekalde auzoan Larraskitu kalean, bidean, espazio industrial batean. Soinu esperimentalaren inguruan edo lan egiten zauen, eta hemen daukazue argazki bat, espazioaren edo, apur bat, oholtza modukoa funtzionaten zauena edo, nortzuk edo osatzen zauen Larraskitu, hemen berreskuratu indot Mikel Set, Miguel García artistaren webgunea, non Larraskitu zer den edo esaten dan, eta nortzuk edo sortu zauen, ezta? Berak eta Elena Aizkoak, eta, gero arabe, Oierri Irueta Goiena, eta Terri Floridok edo, parte hartu zauen hor, Alan da be, jente gehiago, artista gehiago egon dira espazio honi lotuta, izen batzuk botatzearren, Estanis Komeia, Raúl Domínguez, Itziar Markiegi, Garazi Gorostiaga, Ibon RG, olako abar luze bat izango litzateke, lehen esan dodan moduan soinu esperimentalari lotutakoak, baina baita be esparru artistiko ezberdinetakoak, pintura, eskultura, performantza eta bar. Eurona artistan tailerra edo estudioa bazan, net label bat baita be, baina publikoan edo egiten zauen ekintzak edo Klub Le Larraskito edo Le Larraskito Kluba izenekoa zan, egun bateko saioak antolaten zirenan, kontzertuaren formatua eukitzen zauen, eta hau, ez dut ikusten amendik, Larraskito eun kartel izeneko Tumblrrenko pantailazoa dugu, non ikusten dugu, hemen zintzilikatuta dagoz, egindako 150 piku ekimen, euron kartelen bitartez, ezta? Lehen esan dodan moduan, kontzertuaren formatu eukien, baina gauza ezberdinat jasotzen zan edo gau bakoitzean, ezta? Bai kontzertuak, bai poesia rezitaldiak, edo performantzak, edo erakusketak baita be, eta bar, Bere berezitasuna zein zan, autokudeatuta egoala, eta baita be, bertako artista jasotzez aparte, baita be, nazioarteko sareetan edo sartuta egoazala. Eta orduan, hemengo artistak aipatzearren, Alex Mendizabal, Mac Madan, Ignacio Escudero, Ainara Legardón, Iñaki Segurola, Marion Cruza, Geleton, Daniel Jarias, Josu Bilbao, Itziar Okariz, Iñaki Imaz, abar luze bat, ni ez naiz hemen luzatuko bestela denbora aurrera doa, taparkatu. Hemen ikusten dozuena zera da, espreski edo saio bakoitzarako, artista ezakin bateri egiten jakon enkargua kartel bat osatzeko. Eta Tumblrren kontu honetan igota daudoz kartel guztizek, eta kartel bilduma honek badauka olako berezi humiltasunean edo sumetasunean bai batzen dauela por bat Larraskito zer zan, ezta? Topaleku bat, eta gainera topaleku informala, zentzun horretan ulertu behar dugu Larraskitu hau da, betiko legitima edo instituzioen legitimazio bide eta ohiko hoietatik kanpo geratzen zala. Eta
instituzioaz ari naizenez, ez naiz bakarrik ari arte museoaz, ari naiz bebai, bulegoa zenbaki barik nire, hau da, ez zeuien inolako diure laguntzari jasotzen, eta baita be, oiko kontakizun historiografikoetatik edo kanpo geratu dira. Bakarrik zeharka sartu dira, bazterretan ibiltzen zielako, eta beste modu batera edo lan egiten zabilako. Eta niri uste dut, badala igual adibide polit bat nire ekarpena izteko, ezta? Eta zelan esan baita be hor taldean lan egiteko erak landu eta asmatu egin zirela, ezta? Eta bueno, badala holan atentzioa jartzeko adibide bat, eta parkatu, luzatu egin naiz eta. Eskerrik asko Miren, orain Aimar. Eskerrik asko, atzaldi ondan hori. Nik idatzetako arbatzuk ekarri dotxuaz, apur bat ez oso josiak, eta Mirenek aipetu du beraz zeharkazi dela, gero joan da bizkatola zentratzen, nik uste dut zeharkazi eta zeharka bukatuko dut dela. Egongo dira hor ersonantziak nik uste irun artean. Da, hori, irakurriko ditutu harrak, da espero dut oso astuna edo astunegia ez gertatzea. Duela hilabete, gutxi gora bera, lagun batekin Alejandra Riera, artista argentinarraren erakusketa txiki bat bizitatu nuen, Madrileko Carabanchel auzoan dagoen La Oficina galerian. Alejandraren erakusketa honek vistas parciales zuen izenburutzat, horrela pluralean, eta nolabait nahi gabe edo, izenburu horrekin solaska bat sortzen zuen Ibon Aranberrik hiri hortako Reina Sofia Museoan aurkezten zuen atzera begirakoarekin, vista parcial izenekoa, horrela singularrean, eta denboran bat egiten zuena, biak nonbait hor denboran aurkitu ziren. Bigarren erakusketa hau ere ikusi nuen, Ibonena, baina ez naiz hor sartuko. Alejandraren erakusketak bere lanak eta beste artista batzuenak aurkezten zituen, eta sartu ala ikusi zitekeen lehen lanetako bat Alejandrarena berarena zan, landare ostez egindako instalazio edo eskultura txiki bat, 2022ko martxoan Parisen erori zen Sahara basamortuko hautzez estalitako landare ostoek osatua. Hautza haizeak eraman zuen Pariseko atmosferara eta euriak bota kaleetan eta osto horietan ere. Instalazio txiki horrekin batera, artistak eskuz idatzeko testu bat aurkezten zuen, non Saharako hautz migratzaile horren balioa azpimarratzen zuen, da adibidez, kanpotik etorretako hautz horren nutrienteen aberastasunari erreparatzen zion Alejandrak. Alejandraren testua, hemen pantailen ikusten duzuen paragraforekin irekitzen zen, erakusketaren liburuskan ere agertzen zen, eta sarrera moduan edo irakurri nahiko nuke, hemen jaso gaituzten hitzetako baten, lehen seinalamendu bat bezala, zehazki, Guillermo aipatu duen bezala, mai honen izenburuan, parentesi artean, hau da aurretik ere, jada seinalatua agertzen den euskal nozi hori. Ni neu ere kanpoan bizi den eta testuinguru honekin bai estua, baina aldizkakoa eta intermitentea den edo izan den harremana duen norbait bezala hori irakurri nahiko nuke eta bere hitzetan irakurriko dut gaztelaniaz. Alejandrak hau zioen. A veces, incluso hechos imperceptibles impregnan nuestro entorno y nos recuerdan que lo que describimos como local solo puede serlo parcialmente, ya que lo que existe y sucede en un lugar particular es también, en varios casos, fruto de contribuciones anónimas o no reconocidas de otros lugares. A menudo es a través de un acontecimiento excepcional, considerado como menor, que la compleja mixtura que compone la consistencia de este mundo se hace presente. Duela urte terditik, museo honek eta autoreak berak gonbidatuta, Adelina Moya arte historialariaren testuen
aukerak eta nabarmen bat jasoko duen liburu bat ari naiz lantzen, edo, bueno, liburu hortan lanean ari naiz, bastakit, bildumagile edo editori bezala edo. Da prozesu honetaz, bueno, asko gozatzen ari naiz eta asko ikasten ere, noiz behinka sufrimendu txikiak ere ekartzen dituen prozesua da, eta gure arte hartu emonetan, Adelinak, humorez edo, askotan esan ohi du, bera historiolaria baino artista frustratu badela, berak artea ikasi nahi izan zuelako, baina etxean utzi ez ziotela aipatuz, hurbileneko aukera bezala, historia edo historiaz ikasketa hartu zuela. Da txantxetan edo, ni neuk zera erantzuten diot, bera artista frustratua bada, ni historialari frustratua naizela, honekin zer esan nahi dudan, inoz larregi zehaztu gabe. Eta gaurkorako hasiera batean, gonbitea heldu zenean, eskaini zitzaigun tardetxo hau, historiografiari buruzko, nire jarrera edo nire posizioa edo desambiguatzeko erabiltzea pentsatu nuen, okazio hona izan zitekela, historiografiarekin dudan harremani buruzko, ideia sendoak edo ekarriz, baina, ez naiz kapaz ikusi. Eta horren ordez, besteen lanari erreparatuko diot, ezagutzen ditudan eta miresten ditudan, hiru artisten lanaren bidez, historiografiaren esparrura zeharka edo hurbiltzeko asmoz, eta bakoitzaren irudi bakarra erakutziko dut, eta artista hauek Sans Murray Basing, Geleton taldea eta Susan Talaiero artista dira. Eta hirurak dira niretzako, edo hiruren lana, hobeto esateko, nolabaiteko historiografia tratatuak, edo, merezi ditugun historioak ekoizteko, edo berri dazteko, hiru eredu, edo hiru makina narratibo txikiak, ez? Sans Murray Basing, berez, jatorriz, estatu batuarra da, eta holandarra adopzioz, New Yorkeko Pratt Institutuan ikasi zuen 80. hamarkadan, parkatu, eta besteak beste, performancearen aintzindaria den Karol Schneemarekin ikasi zuen, eta, nik duela 30 urte ezagutu nuen, eta ordundandik elkarrekin lanean ari gara edo. Da, kanpoko artista bada ere, bere lana testinguru honetan aurkezteko aukera izan du, edo aurkeztu izan dut nik bere, aurkeztu izan du berak nire eskutik, eta besteak beste, Bilboko alondegian performance bat aurkeztu zuen, eta testinguru bardinen ere, Daniel Sarri-Ugartek euskeratu zuen testu barri bat ekoiztu zuen, orain Pompidou Museoak frantsesera itzuli duen, testutxo bat, eta irudi hau, konkretuki, 2017ko pintura edo testu marrazki bada, egun desagertua edo aurkitu ezin dena, eta artistak duela egun batzuk, lehengoan pasan astean ustedet, sare sozialetan plazaratu zuena, galdera bat planteatzen du ingelesez, askori interpelatzen diguna, galdera hau, nire hitzetan, horrela itzuli litzatek, alnuke itzuli ez, norekin da historia, adikorra edo leuna, ez? Norekin da leuna eta norekin ez historioa, ez? Da badirudi Sansen marrazki honetan erantzuna bertan dagoela, ezta? Galderan bertan dagoela. Sansek marrazkian historiaren H maiuskula ezabatzeko gestu horretan, eta termino horrek ingelesez gainera genero marka dakarrez, his aurrezkian, edo history, edo beraien historia patriarkala, eta erantzunan nolabait galderan dago sartuta ere, ez? Eta horrek hartzen dut galdera hau ere, aretora zabaltzeko asmoz edo maila behintzat. Zaila den praktika baterako gidalaburra, ekipo Geleton artisten liburuxka bat da. 2012an Berlinen atera zutena. Da izenburuak, ironiaz jasotzen da, bere lanari buruz askotan esan ohi dena, ez? Beraien praktika zaila dela. Leku, autoretza eta prozedura plastiko ezberdinen artean sakabanatuta dagoen praktika. Geletonen praktika nire ustez zaila bada, gauzen ordena zalantzan jartzen duelako, eta baita jasotako ideiei, gaiei eta egiteko moduei buruz, hausnartzera behartzen gaituelako, ez? Baita historia, hola maiuskulan.
Eta hau, ikuspegi feminista, queer eta antirrazista batetik, eta marrazketa, performancea eta, idazketaren bidez jorratzen dute, ez. Azken hamarkadan, azkenengo 10 urteetan gutxi gora bera, Loreen historia politikoa proiektuan zentratu dute behaien lana gehien bat. Proiektu hau aldi berean marrazkian oinarritutako esperimentazio plastikoko prozesu bat da, eta baita Loreen irudikapenari buruzko ikerketa bat, da netzako historia tratatu txiki bat ere. Proiektu honetan ibilbide bat proposatzen dute artista hauek, feminismoaren, kultura popularraren, baita borroka ekologisten eta beste hainbat artxiboetan zehar, aipatu duan bezala Lorearen figuraren bitartez. Eta ikerketa honen barruan egindako marrazkietan, honetan adibidez, Sanz Murray Bazinek aurreko irudien egindako galderari erantzuten ariko balira bezala, Geletonek arreta jartzen diete, edo jarri diete, historia beraiekin leuna izan ez den gorputzei, edo subjetoei. Nolabaiteko mikrohistoriografia paralelo bat edo sortuz. Da bukatzearren, holaneko pozinago, zeharin noa. Hirugarren makina narratibo edo nolabaiteko tratatu historiografiko edo eredu bezala, oso hurbil eta presente eukidut Susana Talaieroren kolax hau, duela 10 urte egin zuenetik, Marginalia nire proiektuaren testuinguruan, Pebes Paliu artistak artelekun zeukan liburtegia suspertzeko edo labortegia izan zen Marginalia, eta 2012 eta 2013 artean geratu nuen, hainbat lagunen ekarpenekin, arteleku itxi baino gutxi horretik. Kolaxea testuinguru horretan sortu zuen artistak, eta egun baterako egin zuen instalazio baten barne aurkeztu zen. Eta kolaxeak italieraz, kolaxeak italieraz zera dio, ez? Ricominciamo la lettura, hasi dezagun berriz irakurketa, ez? Gauzei, bigarren, hirugarren, laugarren irakurketak bilatzeko gonbidapen gisa. Jasotako irakurketak finkotzat edo estankotzat esartzeko gonbidapen gisa. Eta era berean, nolabait denbora zirkular baten ideia ere dakar maigainera, denbora berri hasiratzeko aukera edo, da historiarekin Juan Itorriko harremana sartzeko aukera. Eta ja honekin bukatuko dut, hiruren lanak, edo hiru-iduri hauek konkretuki badute partekatzen dituzten hainbat ezaugarri, baina bat aipatzearren eta elkarrizketa posiblera ere zerbait ekartzearren, narrazioaren eta teknikaren arteko harremana nahiko nukenik nabarmendu. Sanz Geletonen eta Susanaren kasuan, hirurek gutxitzat jotako teknika txikiak, feminizatuak, erabiltzen dituzte, ala nola marrazketa, kolaxea, edo papel eta oialen birziklaketa, ikusizko eta idatzizko mikrohistoriak sortzeko. Eta horrekin batera, aipatu den bezala, historiekiko harreman ez linealak, Juan Itorrikoak eta barrez. Eta, galdera bezala dola, hau proposatu nahiko nuke, zeintzuk diren, edo zeintzuk diren merezi ditugun historioak garatzeko edo koizteko erabili beharko genituzken teknikak. Hau da, nola estutu ditzakegun gure praktiketan, historiografiaren eta erabiltzen ditugun tekniken arteko lotura hori, hau da, gure idazketa eta erakusketa praktiketan, eta, hemen lagako dut. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Aimar. Eskerrik asko batez ere denbora hor estu heldu duzulako. Eta orain Ismael akademiatik suposatzen dut egingo digula hitz. Eskerrik asko. Eskerrik asko museoai gonbidatzeagatik batez nire buruari galdera bat egiten provokatu zuelako, ez da? Galdera bat egitea provokatu zuelako. Alde batetik, ia posible dan artearen historiografiak egitea arte ederren fakultate batetik. Hor galdera ikurri gabe dago, baina hor galdera ikurrarekin azaldu beharko litzateke esaldi hau, ez?
Ze, konbidatzen zaituenean, baietz esaten duzu, baina gero konturatzea, gaia ez dela horren erraxa, eta ia, ikasketa zentro batetik historiografia egitea ia posible dan edo ez, edo hori da nire buruari galdatu niona. Eta, erantzun zehatz bat ez da honez, nik ez dizuet galderari erantzungo, baina bai, aleginak egingo ditut, azaltzeko zentro batetik zer egiten dan, eta ia egiten dan hori edo horrek badakan eraginik artearen historiografia posible batean. Artearen historiografia esango nuke etorkizuneko historiografia batean, edo baldin badago etorkizuneko historiografia, edo igual bakarrik gaur eguneko edo momentuko historiografiak egin daitezkeen, edo hori historiografia dan edo ez, edo horrelako zerbait da momentuaren kontakizuna, edo kritika bera ere, ez? Orduan, hemen jarri dut edo ekarri dut, gutxi gora bera, Arte Ederren fakultateak edo fakultatearen ekosistema edo hobeto esan da kosmos bat edo horrelako zerbait irudikatzen duen eskema bat. Hor ikusten duzue Arte Ederren fakultatea daola erdian, adar ezberdinekin, eta horrek irudikatu nahi du, irudi honen bitartez, azaltzen da edo azaldu nahi du irudi honek, ze harreman dakaun gizartearekin edo baita ere arte munduarekin, nahi baldin baduzue askoz ere pixkat barrura begira, eta pixkat modu grafiko batean behintzat ulertu daiteke Arte Ederren fakultatea ez dela toki itxi bat, artearen ikasketa egiten dan akademia bat bakarrik, edo garai bateko akademia bat bakarrik, baizik eta harreman oso ezberdina dakaula gizartearekin, edo harreman handia dakaula gizartearekin, eta horrek eragina daukala baita ere artearen percepzioan, edo nola ikusten duen gizarteak artea, edo egiten ari dan artea, momentu honetan egiten ari dan artea, edo momentu honetan ikasten ari dan artea, eta irakasten ari dan artea, ezta. Orduan horretako ekarri dut pixkat, zera hau, ez? Ikusten dezuen bezala marrazki hau. Fakultatean, ni askoz deskriptiboago izango naiz, naiz izango miren da Aimar bezain kontzeptual edo askoz deskriptiboagoa izango naiz, eta alde horretatik ikasketa zentro batean deialdi batzu daude, eta deialdi horiek, deialdi ugari daude, eta deialdi horiek arte mota bat moldatzen dute, modu batera edo bestea. Hemen ikusten dituzue adibidez ze mintegi egiten dian, edo ze mintegi egiten dian azkenengo urtetan, edo ze deialdi dazkagun fakultatetik kanpora begira, alde batetik, baina baita ere barrura begira, ez? Guk dazkau deialdi oso ezberdinak, ikasleak pixkat bultzatzeko, parte hartzera, lehiaketa ezberdinetan, eta baita ere, fakultatetik kanpo, gizartean, dauden aukerak aprobetxatzeko, ez? Eta adibidez, Bilbao artekoa izan daiteke adibide bat, baina horrek esan nahi du, deialdi hauen bitartez, gure ikasle batzuek, egongo iala, amendik urre, erakusketa areto batean, uri bitarte 40an, okerrespanao, momentu batean erakusten, eta jendeak ikusi egingo dula hori, eta beraz hori registrauta geldituko dela nun baiten, jendek egintzun erakusketa bat, ez dakizen momentuan, eta hori egunen batean, historiografiaren barruan, sartuko dela, edo gure itxaropena behintzat hala da. Batzuek sartzen diela eta beste batzuek ez diela sartzen, hori ere hala da. Baina baita ere fakultateak berak bultzatzen ditun erakusketak, ikasleekin dazkaun erakusketak ere, bai barrukoak eta bai kanpokoak, ikasle batzuek bultzatzen ditxeu eta beste batzuek ez ditxeu bultzatzen. Beraz, horrek esan nahi du historiografia bat edo idazten ari garela, modu batea edo bestea, aukeraketa egiten danean, aukeraketa hori oso ondo irizpide, oso garbien arabera egiten da, dudik gabe, ez da, hau
ausaz egiten, baina baita ere horrek esan nahi du, pertsona batzuek gehiago parte hartzen dutela, eta horiek izango diala aurrengo urtetan bizibilitatea izango dutena, edo ikusgarritasuna izango dutena. Adibidez, okelan egindako erakusketak, batez masterretako azkenengo master bukaerako lanen erakusketak, edo hemen ikusten dezuen bezala, baita ere beste museo batzuetan egiten dian erakusketak, ez? Adibidez, adibide bat jartzeagatik, orain dela gutxi arte, neska honen erakusketa bat ikusteko aukera izan deu Montehermoso zentroan Gasteizen, eta beraz, gure fakultatea dazkan harremanak zentro ezberdinekin ikusgarritasuna ematen die ikasle batzuei, eta guk itxaropena dakau ikasle horiek izango diala etorkizuneko artistak, eta guk egunen batean hemen beraiei buruz hitz egingo deula, ezta. Baita ere ikasleekin egiten ditzegun lan kolektiboak, erakusketa kolektiboak, adibidez, hemen ikusten dituzue, urtero egiten dian erakusketa horietan, ikasle batzuek aukeratzen dira, beste ikasle batzuek ez dira aukeratzen, beraz, pentsatzen dut eragina izango dula fakultateak baita ere, hurrengo urtetako horrelako gauzetan. Garai batean, aipatu behar da, egitezan arte ondarea erosteko unibertsitateak zeukan deialdi bat, eta hemen arte ondare sendo bat lortu zuen unibertsitateak, eta horrek ere historiografia bat idaztera bultzatu gaitu. Adibide moduan, Ibon Aranberri oso gazte bat, eta Maider López oso gazte bat dauzkazue hor, bere momentuan ondarearen deialdi horretan parte hartu zutenak, eta hor gelditu dianak baina baita ere pixkat ikusteko, gero artista ezagunak bihurtu diala, ezta? Posible da hauek izatea oso ezagunak, eta hurrengo horrian azaltzen da pertsona ez izatea horren ezaguna, hori ere onartzen dut, baina nik usten dut eragina daukala fakultatean egiten dian ekimenak, eta tartean honek ere garrantzia handia izan zuen, eta eragina handia izan zuen hurrengo urtetako artisten bizibilitate horretan edo ikusgarritasun horretan. Dudik gabe, bai Ibon eta bai Maider gorrotatu ingo naute hau jartzeagatik hemen, ezta? Baina baita ere ikerketaren aldetik, gu ere ez geha bakarrik, gutako asko bintzat, ez geha bakarrik irakasle, baita ere geha ikerlari, eta ikerlari gehan momentutik aurrea ere gure ikerketa proiektuetatik bultzatzen ditxeu erakusketa ezberdinak, beraz, erakusketa ezberdin horietan aukeratzen ditugu artista batzuek, eta artista horiei ikusgarritasuna ematen ditxeu, eta laguntzen dugu historiografia bat osatzen edo idazten edo dana dala, ez? Adibidez, guain dela 2 urte Gernikako Bakearen Museuan antolatutako erakusketa honetan, desegindako oroitzapenaren aurrean, memoria eta gerra zibila, nik neuk eta Miguel Ribasek aukeratu genitun, artista batzuek parte hartzeko erakusketa honetan, hor daukazue Oiane Iragoenen zera bat, bideo performance baten bideo bat, eta Iratxe Jaio eta Klas Van Gorkumen marrazki batzuk. Antzuzen hau da Oiane Iragoenen bideoaren pusketa bat, eta hori da Iratxe Jaio eta Klas Van Gorkumen grabatu batzuek, ez? Edo, erakusketa horretan bertan zeon Amaia Molineten lana, segunda eta maika okerrezpana izena duen lan bat, edo baita ere Taxio Ardana zen beste proiektu bat eta beste arte lan bat, erakusketa horretan parte hartu zuena, ez? Areka da baita ere erakusketa horretan parte hartu zuen animazio bat, eta horrek ere, pixkat erakusten du, aukeraketa batek ikusgarritasuna ematen duela jendeari. Hau beste erakusketa bada, kasu honetan Saloa Ipinaren lan batzuek daude hor ikusgai, eta gauza bera gertatzen da, ez? Gure ikerketa proiektuen bitartez bideratzen ditxeu artista batzuek edo ikusgarritasuna ematen dieu artista batzuei eta beste batzuei ez. Orduan, hau da azkenengo erakusketa, momentu honetan ikusgai dagoena, 2024ko erakusketa bada, eta urtien bukaera arte ikusgai egongo dana, Xabier Erkizi artistarena da, entzuteko instalazio bat da, edo soinuaren bitartez egindako instalazio bat, eta Aire Errea izena duena,
Eta beraz, honekin azaldu nahi nun, pixkat hori, ez? Ia, guk ikasketa zentro batetik edo arte ederren fakultate batetik, konturatu gabe ere, eragina dakaula gure euskal artean, edo euskal herriko artean behintzat, egiten ditugun ekimenetan eta ematen ditugun izenetan, ez? Beraz, gauza bera gertatu daiteke, bai lehiaketekin, sariekin, edo diru laguntzekin, esan nahi dut, askotan hor ere, politika egiten nahia, baina baita ere alde batetik historiografia egiten nahia, ez? Eta agian bi mutur hauen arteko harremana guk uste baino nabarmenagoa da, ez? Eta ez gea gehiegi konturatzen horrekin. Eta nire aldetik, kito, bukatu dut, eta bai da. Eskerrik asko hirurei eman duzuten ekarpenengatik. Nik galdetu jakin edo egun hauetan, saio hauetan, ia denboraren nozioa eta esango nuke hain zuzen ere historiarena ere krisian jarri izan direla parte hartu dutenen gonbidatuen aldetik. Eta hain zuzen, Juanjo Lahuertak esaten zuen, arte katalana ez zala existitzen. Edo arte katalana bera, nozio bera ere krisian jartzen zuela. Orduan, egungo egoeran, egungo egoeran, zuentzako eta zuen ekimenetan historiaren garrantzia edo historia disiplina bezala hor ze papera jotzen du. Hori bat eta bi esango nizueke ere ez dakit euskal arterik edo arte nazionalak existitzen ote diren. Galdera disiplinarra Miren eta Ismaleri iragako dutzet. Hala ba. Historia da. Orain justo bota duzun galdera hori, orain dala, barkatu, 20 urte goratzen dut jaso gendula komisario katalan, euskal, aldundiko teknikari batek, bota uzkun galdera hori, orain dela 20 urte, artista euskaldun bati, niri eta artista izan dako komisario katalan bati. Eta harridura sartu gendun galdera, ze erantzuna zan berez kategoriak gerora da dotozela, ez da, asmatu nahi dauenak eta enpaketatu nahi dauenak, egin deiela, ez da, baina berez ez dut uste nin neuk egin dodan aurkezpenean agian ematen zauen horren defentsa bat egiten dauenik, baina ez dut uste dut oso olako kategoriak edo erosoak direla. Historia modu errez batean edo kontatu izateko. Baina berez dakigun moduan, ez dakite Mark Blochen zerara bueltatuta historia zikinduta dago, bizitzari lotuta dagoelako, eta bizitza konplexua da. Eta ez dakit noraino errezegia da, danoi ondo datozku olako kutxetan sartzea, kategorizatzea eta baina nik uste dut Aimarrek egin dauen aurkezpenean agian zeharkatu egin dauela hor identitate nazionalaren ideia esan agertzen nik inora, baina horra agertzen ziren 4 artistak guztiak hemen lan egindakoak ziren. Eta nik uste dut badagoela momentuko ekintza, momentu gorputzen presentziak eta beste askorik ez dagoela. Ez dakite, jarri nahi zapur da dramatika, baina.
bueno, nire ados nago, alde batetik aurrenengo galdera, ez? Historiarena. Historia nahi interesatzezat disiplina da momentutik aurrea, beste guztia bezala. Osa, zenet, guk gauza baten aurrean, fenomeno baten aurrean, aurre egin behar diegu tresna batzuekin. Eta tresna, pentsamenduaren tresnak, ezberdina dira, artearenak edo historiarenak. Eta historia nahi interesatzezat disiplina bezala. Eta disiplina bezala laguntzen dit, aurre egiten, nahi eskatzen naun arazo baten aurrean, edo gertakizun baten aurrean, edo zerbaiten aurrean, ez? Orduan, ni nao, leno Javi Nobok erakutsi diun kuadro baten aurrean, eta ni horrei aurre edo azalpen bat emateko behar ditut tresna batzuek, eta nire tresnak historiarenak dira. Eta orduan, nahi hortik interesatzezat historiarena. Iruditzezat, behin eta berriz errepikatzea historiaren krisia paralizantea dela, eta ez gaitxula bat ere laguntzen, eta askotan nahi behintzat, historia krisian egon behar du lako, beti, hau da, gure pentsamendu guztiak egon behar du denbora guztian kuestionatzen guztia, baino kuestionatzen guztia, zerbait egiteko, bestela eske geldituko gea honela, eta kito, pues jazta, eta hilko gea danok simelduta. Baino, nik usten dut, oraindik, gauza asko daudela, interpelatzen gaitxuenak, eta guk nahi deunak azalpenak eman, idatziz, ahoz, edo beste modu batea, ez? Orduan, nirei, behintzat, igual, nik gai hori lagako nuke historiaren filosofoentzat. Eta behaiek jakingo duek, ze krisi dagoen, nolakoa dan, eta bar. Nik historia ingo dut, eta historia egiten duten momentutik aurrea, arte historia interesatzen zat, besterik gabe, eta nahi, Mirenek esan duen bezala leheno, lasaitzen nau, gustatzen zat, eta zer gertatzen da horrekin, disfrutatzen dut, eta kito, ez da, igual, gehiagi artearekin disfrutatzen dut. Eta gero, bigarren galdera, Euskal artearena, Mirenekin zehar dauz nago. Dia gauzatzuek, behin eta berriz, bueltatzen diala galdera bezala, baino garai, baindala denbora asko ja ez dakela interes berezirik, ez? Edo ez dakit nola esan, baita ere dia nahiko paralizantia galdera horiek, ez? Ez dakit, nahi paralizia hau iruditzezat askotan pixkat kezkagarria, ez dakit oso konservadorea dan, edo ez dakit oso, ez dakit. Ez dakit erantzun deun, eta oso modu... Ni guztu dago nahi zuei intzuzen. Lehenengo galera, hau da, asunto disiplinarraren kontua, utzen zait paralizantia. Ze nik ere ikusi izan den nire burua hor sartuta, debate disiplinarretan, eta bai dira paralizantiak. Nik egin izan ditudan lan historiografiko ortodoxoenak egia zen disiplinarra ez den, baina oso mugatua dagoen kultura bizualen arloan geratu ditut. Eta, eztabaida disiplinar horien pixua sentitu izan dut, paralizia bezala, ez zaizkit oso produktiboak behintzantzen. Gaurko mailan hala ere ez gaituzte deitu bi historialari eta beza zeo zer bezala, baizik eta gure, itxuraz oso ezberdinak diren hiru ez lan toki, baina bai lan esparruetatik, ez da? Eta, ez dakit, mailaren sinopsian argi eta garbi mantentzen ziren hiru esparru itxuraz ezberdinak direnak, arte kritikaritza horra hartzen zen, komisariotza eta ekoizpen akademikoa, eta nik uste dut, gaurko mailan, edo nik somatu dut, igual ez daudela hain urruti bata bestea engandik, eta igual gehien, gaur sentitu da nola, gehien gurtzen gaituen kontua, eta urgentzia bezala agertzen den kontua da, gaurkotasunaren kontua, azkenean, hirurok edo lan esparru hiru horiek, arte kritika, komisariotza eta irakaskuntza edo
lantzen duten material nagusia da gaurkotasuna, ez? Eta bastakit hori historiografia den edo ez den, ez? Edo beste zeu zer den, baina... Gaur hemen orain. Gaur hemen orain. Eskerrik asko, ez dakit beste galderarik dagoen, zalantzarik, kritikarik, edo... Bueno, yo les diría a todos que no se preocupen, que si ustedes están haciendo arte contemporáneo no pueden hacer historia, porque el sentido de la historia arranca en documentos que tienen de 50 años para atrás de antigüedad. La labor que ustedes pueden hacer ahora es de documentación o de acopilación de materiales, eventos, memoralias, reflexiones, memorias de los autores, lo que quieran. Tienen que vivir, tienen que hacer arte, que de la historia, que de su historia se ocuparán dentro de 50 años. Si sus vidas como artistas han permitido legar no solamente un corpus de obra, sino también un corpus documental, la historia que hagan con sus vidas y sus obras, pues será de un calado y de una significación, y si no, será de otra. Pero no se preocupen ahora por la historia, porque eso es algo aplanante, lo que ustedes decían, es que me aturde, normal. Absolutamente normal. Yo no soy historiadora del arte, estudié historia y tampoco soy historiadora, pero hasta donde me enseñaron hace 30 años, nuestra labor arranca ahí. Lo demás es periodismo, memorias, sociología o cualquier otra de las artes humanísticas relacionadas con el presente, las sociedades y demás, pero la historia es un plomo y empieza hace 50 años. Así que no se preocupen, vivan, por favor. Ezin dut pentsatu amaiera hobeagoan, eskerrik asko, bueno, ez dakit beste galderarik dagoen edo, baina nik uste dut amaiera ordua eta ezin hobea izan dela, eskerrik asko, askatu gaituzu, eta, bueno, bihar arte, bihar goizean ikusten gara berriro elkar, eskerrik asko.